Arduratu urronez. Gero zoazonztegira eta bidali mezu bat Dumbledorri. Ron zuzen dago. Nik joan behar dut. Ondo arituko zara, Harry. Azti handia zarata. Benetan diot. Ez zu bezain ona. Ni liburuak eta adimena. Badaude gauza hobeak. Adiskidetasuna eta ausardia. Aizu, Harry, kontuz ibili mesedez. Bai, gaizto itxura du, ez dala? Nik ez ordea, nola izango da bagaiztoa? Kuirren irakasle totelatak geiztakoa. Baina egun batean, Quidditch partida hartan, ni hiltzen saiatu zen Snape. Ez mutiko ez. Ni saiatu nintzen zu hiltzen. Eta lortuko nuen, sua astean Snapeen kapanire begien eta zure atean jarri izan espalitz. Alferrikakoak izango ziren orduan Snapeen arauak. Snapek? Ni salbatu nahi ninduen? Banekien oztopoa zinela, batez ere, Halloweenekoa gertatu ondoren. Orduan trolazuk sartu zenuen eskolan. Oso azkarra, Potter, bai. Snape, zoritxarre zenuen engainatu. Eta ziegetara joan beharrean, hirugarren solairura joan zen niri aurrea hartzeko. Eta rezkero, etzen nitaz fidatzen. Eta eninduen bakarrik usten. Baina Snapek ez du lertzen. Enago bakarrik. Inoiz ez. Entzun, ze almen du izpilu honek? Eragintiko. Lortu nahi dudana ikusten dut. Eta harri eskuan dudala ikusten dut. Baina nola eskuratu? Eragintiko. Zatoz ona, Potter! Ona! Ez aidazu. Ze ikusten duzu. Zer da, ze ikusten duzu? Zera, Dumbledore esku ematen diot. Etxein kopa irabazi dut eta. Gezurretan ari da. Ez aidazu egia, ze ikusi duzu! Utzi da zu berarekin hitz egiten. Ez zaude oraindik indartxo nagusi. Honetako hain indar bat dut.